ni ane naiz, ane gartzen dira. Hemen Artzain Eskolako formakuntza arduradune azken urte terdi hontan. Artzain Eskola gaude, Arantza auzoan, Oñatin, Aizkorri Aratz mendi inguru hontan, eta horixe, hau da gure Artzain Eskola. Dirt on my knees and these washed out jeans. I've got a hole in my pocket where my wallet used to be. Ze formakuntza zerbitzu edo eskaintza dauka Artzain Eskolak? Esango nuke 3 lerro nagusi dauzkea, ez? Bat da formakuntza trinkoa esaten duguna, irailean bukaeran oain hasiko dana eta ekainean bukauko dana. Eta hor eskaintzen da alde batetik hainbat modulo teoriko, bai zooteknia, baina baita ere komerzializazioa, transformazioa eta pixkat proiektua dana hartzen duna. Eta horiek dia teorikoa gehi praktika gomizte egin bertan, eta gero praktika beste baserri eta artegietan. Bestalde ere bai eskaintzen dira hainbat modulo irikiak, beste formakuntza klase batzuk, bai esango monografiko batzuk, bai alimentazioari buruz, o transformakuntzari buruz, o reproduktibai buruz, eta gero bai egiten da pixka bat ikaslegoaren jarraipena, ez? Proiektutxo horiei bai martxan jartzen dira nahi pixkat lagundu, ez? Bide lagun pixkat izan. Ze esango genioke gizarteari? Formakuntza hartzaiendako beharrezkoa da eta beharrezkoak dira hartzaiak? Hartzaiak eta hartzantza erabat beharrezkoa dira, bai ingurugiro eta paisajaren kudeaketan, baita ere kulturalki egiten duten kudeaketagatik eta baita lortzen diren produktuengatik beharrezkoa dira eta Artzain Eskola izan daiteke beste lagungarri bat, bai bidea zertxo bait irikitzeko, formakuntza aldetik ere baina baita ere ikustarazteko, ez? Hartzantzak gizartean eta gure munduan duen garrantzia hori emateko behar duen pisua eta daukan pisua. Hemendik, Arantzazutik, Gomistegi, baserritik, Artzain Eskolatik alegia, Artzaintzari bidea eta arnasa emanez, bultzatu beharko diogu denon artean ezinbesteko dugun ogibide honi. Eutsi herriari eta lotu lurrari.